Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo, Ultzamako baserri eskolatik Beatriz Otxotorena izango dugu haien proiektuari buruz hitz egiteko. Ondoren, Goxuan Salsatik Beñat López etorriko da, haien epe berriari buruz hitz egitera eta maiatzaren 9an Totem Aretoan emango duten kontzertuaren berri ematera. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1978an, frankismo osteko lehen legezko aberri eguna ospatu zuten Hego Euskal Herrian. Deialdi bateratu egin zuten UCD eta AP ez beste alderdi eta mugimenduek. Eta 100.000 lagun batu zituen. Espainiako konstituzioak herrien autodeterminazio eskubidea onartzea eskatzen zuten, besteren artean. 1981eko egun berean, iparretarrakek lehen gau urdina antolatu zuen, hainbat atentaturekin. Txomin Olagarai eta Ramuntxo Arruizen heriotzen urte hurrenean, kalte material handiak eragin zituzten. Atentatuak, ohi bezala, higiezinen espekulazio eta desertizazio kultural eta ekonomikoaren ikurren aurkakoak ziren. Baionan hezkuntza ikuskaritza bulegoari eta merkataritza ganberako patronalaren bulegoari egin zioten eraso. Aiziritzen opor zentro bat eta Ziburun kirolkaiari. Biharamunean, eraikuntza sustatzaile baten bulegoen atarian zartatu gabeko beste bi leherkari aurkitu zituzten. Urtebeteko etenaren ondoren, fase aktiboago eta erradikalago batean sartu zen Ipar Euskal Herriko erakunde armatua. 8 urteren ondoren, 1989ko martxoaren 26an, eskalatzaile talde batek plataforma ezarri zuen Irurtzungo bi aizpe arkaitzetan Leitzarango autobidea eraikitzearen aurka. 2 astez hainbat lagun txandakatu ziren bertan zintzilik egoteko. Autobidearen proiektuaren aurka ekintza andana egin ziren. 80ean, autobidearen aurkako koordinakundeak lurralde alternatiba aurkeztu zuen, autobidea eraikitzeko aurretik zegoen errepidea baliatzea proposatuz. Alternatiba proposamena garatzeko 30 milioi pezeta eskuratu zituzten autofinantzaketa bidez. Azkenik, 2009ko martxoaren 26an, Indonesiako urtegi bat kolapsatu zen eta sarraskia eragin. 1933an, kolono holandarrek artifizialki eraikitako lakua zen Situ Gintung izenekoa. Arroz zelaiak ureztatzeko pentsatua, baina eremua urbanizatua hala, etxeko kontsumorako bideratu zen bertako ura. Egun hartan egindako euri jasek ur maila asko igo zuten, mantentze lan ezagatik urtegiak ezin izan zion jaria hori eutsi eta uholde erraldoia eragin zuen ibaian behera. Ia 100 hildako utzi eta 250 etxe suntsitu zituen. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean, O diosas amadas, emakume idazleak beren literatur ikonoen aurrean. Silvia Hidalgoren Adelaida García Morales, mistizismoa, dolua eta desira. Kondestableko zibiboxean 7 edukiera bete arte doan. Ostiralean, 27an, Ponpeloko zibiboxean A Fuego antzerki bakarrizketa izango da Labella Oteroren eskutik, arratsaldeko 7:00. Larun batean, eguerdiko 12an Arrosadiako zibiboxean euskeraz, eta arratsaldeko 6an Ponpeloko zibiboxean gazteleraz, Sorgina Txirulinaren eskutik musikaren bidaia ipuin kontaketa. Doan, edukiera bete arte. Azkenik, igandean, koro zikloa. Koral Media Lunaren kontzertua Kondestable zibiboxean, arratsaldeko 7:00. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak jokoaren kontrolak indartu ditu gaurtik aurrera, adingabeek jokoan sartzea eragozteko. Lehenengo puntuan, identifikazioa derrigorrezkoa izango da joko areto eta lekuetan, baita autobaztertutako pertsonak babesteko ere. Bigarren puntuan, ostalaritza sektoreko apustu makinek erabiltzaileak identifikatzeko beharrezkoak izango dira. Argazki nagusian,
Bi artista baskoien lanak 1952 eta 1969 artean izan zuten harremanaren ikuspegitik aztertzen dira. Honen titularrean, Oteiza eta Basterretxea, Altzuzan dialogoan. Musko Fundazioak bi artisten arteko harremanean sakontzen du. Eskuineko berrietan, Goian, Amatxok eta Gatzak irabazi dute pintxo astea. Azpian, auzitegiak ez du onartzen erortuaren birdiru ematearen inguruko elegina. Ondoan, Aierdik 2018an Herripagainan 63 gizarte etxebizitza unitate esleitzeko legezkotasuna defendatzen du. Behean, antzerkia inteligentzia artifizialaren aurka. Erantzunik gabeko taupada bat. Giza konexioa eta harridura eszenatoki batean, ordezka ezinak. Horiz, batetik, bikoteen finala. Jon Ander Albizu finalistak dio, historiara pasako den pilotaria da Laso. Eta Unai Laso finalistak dio, beste txapelketa bat merezi genuen elkarrekin. Bestetik, kapitulu berri bat Nafar atletismoarentzat. Diario de Navarra egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Bezaren jaitsierarekin erregai litro baten prezioa 16 eta 23 zentimo artean merkeagoa da Nafarroan. Gobernu zentralak zerga 21%tik 10%ra jeistea adostu zuen. Irudi nagusian, ezkerrean, Amatxo Tabernako Jesus Inigo Luri, Amala Larraza Tapiak eta Marga Portas Diazek ospatzen dute saria. Eskuinaldean, Gatza Tabernako Asier Olmedo Rubioren alaitasuna. Honen lerroburua, pintxo astean zehar partekatutako poza. Bi tabernak, Amatxo eta Gatza Iruñekoak, lehen aldiz partekatzen dute ekitaldi gastronomikoaren sari nagusia. Eskuineko berrian, Antxonek Jose Maria Aierdiri esan zion mina mugak kutsu espekulatiboa zuela. Beheko berrietan, fiskaltzak delitutzat jotzen du entre kanales parlamentura ez joatea. Azkenik, Nafarroako 6 emakumek jaso dute ausartak gara saria. Goiko berrietan, Marcelo Zelaieta etorbidea Iruñean, frankiziari gabe. Bestetik, osasuna 2 hilabetetan konpontzeko gauza asko. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Iranek ez du onartu gerra amaitzeko Trumpen plana, eta diplomaziari heldu dio. Lehenengo puntuan, AEBek 15 puntuko proposamen zentzugabe eta maximalista bat igorri diotela esan du Iranek, eta Pakistanen bidez erantzun die Ameriketako estatu batuei. Bigarren puntuan, erasoak eteteko Hormuzko pasabidearen subiranotasuna Iranena dela aitortzeko eskatu dio Teheranek Washingtoni. Argazki nagusian, Ibane Bengoetxea Eusko Jaurlaritzako lehendakari ordea, atzo Donostian, lekuko eskuan beste hainbat sailbururekin. Honen titularrean, Euskal Herriko kosta lotu du korrikak. Lapurdiko eta Gipuzkoako itsasaldea zeharkatuta, Bizkaian ibiliko da gaur. Beheko berrietan, Irungo irakaslearen kontrako zigor eskaera berretsi du fiskaltzak epaiketa amaieran arte. Ondoan, Arabako txapelak jabea izango du etzi, bertsolarien finalean. Goiko berrian, Unai Laso baikoko pilotariak dio, oso lehiakorra naiz, tanto guztiak lortzeko borrokatuko gara. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Iranek Trumpen engainuari erantzun dio bere proposamenarekin. Teheranek atzo azaldu zituen negoziazioetarako printzipioak. Eraso ezaren bermeak, Hormuzen gaineko subiranotasuna eta eraso ilegalen kalte ordainak. Eta gerra amaitzeko plana Washingtonek Pakistanen bidez aurkeztua, gehiegizkoa eta engainagarria zela esan zuen. Argazki nagusian, euriari aurre eginda, ibilbide erdia egindu jada korrikak. Gipuzkoako kostaldea zeharkatu zuen atzo euskararen aldeko jende oldeak, eta Donostian harrera bereziki jendetsua izan zuen, tarteka euria gogotik bota bazuen ere. Eskuineko berrietan, Ondarroako 5 itsasontzi gelditu dira gasolinaren prezioen igoeragatik. Bestetik, istripuak, 51 urteko kamioi gidari bat hilda Legution zama gainean erori zaionean. Beheko berrietan, hauteskunde sindikatuak ertzaintzan. Azpian, Hondarribia,
bigarren udal berdintasun plana eztabaidagai da, alardearen inguruan desadostasunak daudelarik. Lakuarekin lortutako akordioak tentsioak baretu dituen ala ez jakiteko garaia heldu da. Ondoan, eskultura. Bazterretxearen eta Oteizaren arteko adiskidetasunak kulturan izan zuen eragina erakusten du erakusketa batek. Azkenik, Unai Laso eta Jon Ander Albizu pilotariek diote. Elkarri laguntzeak indartsuago egiten gaitu. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. 250 egun hitzarmenik gabe daramatzatela salatu dute Gurutze Gorriko langileek. 250 egun hitzarmenik gabe daramatzate Gurutze Gorriko langileek. Erraz esaten da, baina 2024ko abendutik iraungita dugu indarrean genuen hitzarmen propioa. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Soldata eta lan baldintzak izoztuak ditugu. Azaldu du Sarai Mesa Gurutze Gorriko langile eta Lab sindikatuko lan batzordeko ordezkariak. Negoziazio maila osatu zuten 2025ean. Langileen ordezkaria prest azaldu gara une oro elkarrizketaren bidean negoziatzeari. Enpresak baina ez du jarrera bera izan, kritikatu dute. Eskuineko berrietan, Goian, Castillo Suárez. Poesia idazteko asko irakurri eta asko bizi behar da. Martxoaren 21ean, poesiaren nazioarteko eguna ospatzen da. Aitzakia horrekin Castillo Suárez idazlearekin mintzatu dira. Lera da kaleratu behar duen hurrengo poema liburua. Behean, gure basoak hobeto ezagutzeko gida. Arantzadi Zientzia Elkarteak Gipuzkoako basoak eta landareak hobeto ezagutzeko gidaren 3. edizioa argitaratu berri du. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu-en. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Beatriz, zer moduz? Ongi esan beharko bai, oso ongi mila eskerko zuen goren bidapena luzatzeagatik eta hemen txen gustora zuekin. Bakizue, behar dezunerako hemen egongo gara. Mila esker. Ultzamako baserri eskolatik zatoz gaurkoan. Konta iguzu laburki zer den Ultzamako baserri eskolak egiten duena? Bueno, esango dizut ere, igual bukatzen dut azkarrago, esaten zer ez deun egiten, Bina, bueno, Ultzamako baserri eskola jaio eintzen, pixkoat, landa ere mua, irira pixkoat zurbiltzeko asmoarekin, ez? Jendeak ere landa eremuko produkzioa nola baserritan bizitzen zen, zer ekoizten zen eta nola eta bere bizi modu hori pixkoat zabaltzeko eta jendeak ezagutarazteko, zengatik hiritan bizitzen direnek batzutan ez daukate olako harreman zuzena. Eta nortzuk zerate, baserri eskolakoak? Jende pilat gara, ez? Bina horri izatez, nire senarra Oskarla bat eta neonek. Da gero ja, bueno, Ultzamako baserri eskola fundazio bat dauka hor gainean, eta fundazio hortan 25 bat lagun daude, denak bolondresak gara bertan, eta badire, pues, ez dakit abokatuak, irakasleak, enpresarioak, bueno, pixkoat denetaik. Eta bakoitzak bere arloan laguntzen gaitu pixkoat aurrera ateratzen proiektu hau bai. Sakondu baino lehen egiten duzuen horretan, noiz sortu zen eta nola sortu zen baserri eskola hau? Bueno, hasi zen pixkoat itxura hartzen 2009 urtean. Eta hor 3-4 urte eman genituen dena, bueno, badakizu paper pila, ez, ganaderi alde batetik, turismo beste aldetik, udala beste aldetik, bueno, permiso guztiek lortzen. Eta honon batxe 4 urtez egon duinen prestatzen eta pixka proiektua nola joan bertzen. Bitartean guk ere gure lana ditugu eta gure bizitza ere, horregatik hainbeste urte eman genituen. Eta 2013 urtean iraiak 30ean hor izan genuen lehenengo irekiera, ate irekiera. Eta hortik ona, bueno, proiektua joan da batzen, ez aldatzen, baizik eta gero eta gauzak gehiago ikusten nola turismoak hartuta zer esaten duen, pertsona zer esaten duen eta ze
beharrak ikusta gauzak ez pixkoat bideratzen. Eta 2009ko urte hartan duela ja 17 urte, zergatik erabaki zenuten, baserri eskola sortzea ze txip aldatu zitzaizuen buruan edo zer gertatu zen? Bueno, ni beti landa eremuan bizi nahi izan dut, irin ez bai naiz ongi moldatzen, da nire senarra aldrebes, bera, hiritarra dela, eta nire esan nion, herri batera bizitzeagun. Orduan erosi inon etxeat, eta etxe horreko 30.000 metro karratuko da bat zeukan, bordat, eta, bueno, ez. Da, orduan, nik ere hasi izan ditut animaliak eta gustoko ditut, eta hasi ziren jendik, aurkitut bildotx hau, edo ate hau, edo oio hau, ez? Eta orduan hasi inun hartzen animali pila. Eta egunen batien gure alkatea, Ultzamako alkatea zana, etorri gintzen, gure ganatu gintzen. Da esan zo, eskemen landa etxe asko daude, jatetxe asko daude, bino ez dago zer egiterik, ez? Onata etorta, bazkaltzea bai, lo egitea bai, bino ez dago aktibidaderik. Orduan zergatik ez duzte horre ikitzen, ez? Pixkoa jendeak etortezan eta ez gauza behioite. Eta hori izan zen, hasiera batien. Eta, bueno, gure nahia hiru ziren, animalik berreskuratzea, baserriko animaliak, gero turismoa ere berpiztea Ultzama baiaran, eta azkenik galtzeko arriskuan dauden pertsonei laguntzia. Beraiei lanbide bat edo erakustea eta landa eremuan ere geratzea. Gaur egun, helburu berdin horiekin jarraitzen duzu edo hori ere aldatu da? Ok, mantentzen dire eta beste 20-ren bat ere badire. Ostras, badira helburu axente, Hori badire. Eta nola egiten duzu helburu guzti horiek bideratzeko? Bueno, baserrira etorri eta jendeak ze karentziak dituen ikusta horazten da, ez? Adibidez, ez dute ikusten erlazio bat, ez? Landa eremuan sortzen dena edo animalitaz sortzen dena edo baratzatik sortzen dena, gero supermerkatuan hori ez dute ikusten, ez zuten ikusten. Orduan hor ere beste helburu bat sortu zen, ez? Janariarekin, aprobetxamenduarekin, nola ekoiztearekin, hori dena alde batea. Gero ere gazta eta esnekien bueltakan jendeak ez baitzekien, gure dendara iritsi eta binoz ze garestia dago gazta esanta, eta esan bai, garestia da ikusten duzu, ados. Etortzaike, guazen egun batin gazteikia, eta 2 hilabete pasta, orduan ateratzen den gaztarekin, eta zu kobratu nahi duzunarekin, ikusi merkea edo garestia den saltzen dena. Eta horrekin, dena lotuta azkenean, ez? Nola karentzia horik ikusta, helburu gehiago eta gehiago kulturarekin, baserriarekin, eta, jendearen edukazioa eta, hortan ez gabiltza. Eta ze balio transmititu nahi duzu egiten duzuen lan horrekin? Balio, pila. Azkenean zer nahi du, ohiturak mantendu. Lehenengo gauze, kultura arlo guzietan mantendu. Zengatik ez da bakarrik landa eremua zer den edo. Bino, elikaduran ere, errezeta pila galtzen ari dire, jateko modua galtzen ari da, nola umeri erakusten diegun sukaldaritza galtzen ari da, landa eremua eta hiriaren tarteko zubi bat hor ere zenolako beharra dauden, jakiteko nik hartzen naiz adibidez eskolak etorri edo ikastolak eta bain guazen ikustera Rosita Bella eta baton bat ere esan, tienes una vaca rosa? Eta, hau nola da posible, ez? Olako gauzak gertatzen direz, eta hoitena itxura bat emartzea, hortun pixko bat erakustea, disfrutatzea, zengatik aldea bat turismoa da, eta disfrutatze horrekin ere mamia nola egiten den, azkenean Ultzama gure baia da, ez? Mamiaren sorkuntza hor non baiti badao, jendeak ez baitaki mamia nola zer egin mamiarekin, eta alikadurarekin, gaztarekin, denarekin azkenean. Gaur egun ze garrantzi dauka zuk bezalako proposamen batean pertsonak landa eremuarekin edo naturarekin lotzeak? Dena, ezka konturatzen, hirietan bizi zaretenok, ez dakit zure kasua denantz, ez duzte ikusten, landak espaldin badu, haziendak espaldin badu produzitzen, ezingo ustela jan. Zengatuek zuek zuen kabuz, etzarete gai,
bizitzeko edo elikatzeko, baizik eta landa eremuak sortzen duenak zuek posible duzu erostea eta orduan jan. Hortaz, hori oso garrantzitsua da. Eta orduan prezio honak ere ordaintzea, janaria osasuntsua izatea, beste herrialdetik ez ekartzea, uitena beharrezkoa jendea kontzientziatzea, gero ere erosketak egiterakoan, erosketa etiko bat ere egitera, ez etikoa ordaintzen den aldetik edo zer, baizik eta zuk ere zenbat erosten duzun, nola kudeatzen duzun erositako guzioi eta zertarako erabiltzen duzu, ze bazkarik egiteko ere, ez? Hoi dena, bolta bat eman bartzaio zengatik, aidega mundu honetan azkar joaten, eta ezka hortak konturatzen ere. Zer da zuek eskaintzen dezutena bertan? Ze jarduera edo aktibidade dituzue? Landa eremuko gauza guztiak guztitu. Ile moztea, gazteitea, animaliak nola elikatu, ze nola zeintzen diren, sendatu, erditzeak, ziklo guzti horiek, mamia, gure dendan ere saldo egiten dire inguruko gauzak, ez ditugu Frantziatik egartzen edo Ameriketatik egartzen, baizik eta sortzen direna gure herrialdean, hor dire eskurai. Elikadurarekin Barraskilo proiektua Slow Food eskola, munduan dagoen lehenengo eskola, hor erakusten dugu adibidez pasta egiten, jendeak ez baitakin nola egiten den pasta, edo zein tailer ere, izan daiteke ere wellness edo osasuntsu sentitzeko ere, suelo pelbiko, yoga, pilates, edozein gauz ere egiten dugu hor, bazkarik egiten ditugu, ematen ditugu, eta tailerrak ere egiten ditugu nola aprobetxatzeko janaria. Zengatik batzutan, igual gauza baten dago, ja ez du balio, bino beste gauza baten dago bai, eta orduan ez dugu guta behar, Gaztategian, esneki guztien zeakin, hor jogurra, gazta mota desberdinak, edo zer egin esobirakinekin, hori dena ere erakusten du hortaz. Bueno, nik uste gero eta gauza gehiago batzen ari dire, zengatik behar horiek ikusten ditu. Zuek jasoko bat zenute pertsona bat aipatu duzun jarduera guztietatik ezer ez dakiena, zein izango litzak lehenengo jarduera proposatzen diozuena gerturatzeko baserri eskola ingurura edo landa eremura? Baserria. Hoi da pilaria. Osea, ez baldin badugu produzitzen ez da oian arerik. Hortaz, baserriko lanak nola egiten diren, ze beharrak dauden, ze arriskuak dauden, ganaderoak ze lanak egituzten, ez? Uidena beharrezkoa da jendea kontzientziatzea eta behaiek jakin dezaten ze kostata egiten den hoi. Zein izaten dira bestela ere jarduera ohikoenak? Normalean baserri eskolana, bazkariena eta janarekin zer ikusi dituzten tailer pila, eta gaztarekin ikustakoak bai. Hori da gehien gustoko dut zenak. Gazta gainera ez dakit, sentsazio ematen dit pixkat modan bezala egongo balitz, gazta sortzearen asunto hori edo... Jo, pues ojalá, bai. Bino bai, gero eta jende gehiago gerturatzen da gazta nola egiten den ikasteko, eta guk egiten dugun tailer bat, erakusten, bakoitzak berez gazta egiten du. Eta tailer hori eginta gero posible gure gaztategia erabili zure gaztak egiteko. Adibidez, guk normalean 400 litro esne ekoizte ditu, eta 400 horietatik bakarrik 40 kilo gazta ateratzen diren, ez? Azken finean. Oik posible duzu lehenengo tailer hori egin da, gero gure laguntzarekin zure gazta produzitzea, gure kaban egiten dugu madurazioa, eta gero posible duzu ere eramatea. Enpresak ere egiten dute, olakoak ere, pixkoak coworking egiteko, eta, bakizu oraingo modak ere nola ateratzen dituzten enpresetatek, pixkoatez elkarlana egiteko, hori ere oso demandatua da, bai. Aipatu duzuen jarduera guzti horietatik eta jasotzen dituzuen bisita, aipatzen genuen hasi baino lehen diferente guztietatik, zer da bisitariak gehien harritzen dituena? Nik uste dena, Googleeko balorazioak ikusten balin bai, itxozo jendek esaten du, ekarri ditugu umeek ikasteko, bino gehien ikasi duguna gara gu. Azkenean guk ez baikenekien nola gordetzen ziren arrautzaik, edo animalin bat erditzen zenbat beharra zuen, edo ezkenekien, eta guan ikasi egin du. Eta, klaro, nire nahia ikastea da bai, bino gero supermerkatura joten txarelarik akordatu. Akordatu zenbat kostatzen duen honek, gero hainbeste erosta ez egiteko baizik eta behar dezunein hartu eta bakarrik hoi prozesatu eta hoi ez botzeko eta hoi dena egiteko ez. Bino bai, alduek dire
hau ez dugu ikasi, gure garaietan ez baitze honolako baserririk eta uan ikasi egu bai. Badago urte luze hauetan esperientzia bereziren bat izan dezuena, berezik unkitu zaituzena, edo ala nolako anekdota espektakularren bat? Anekdota pila, eta parra egiteko pila, ja, baton bat esan jo, liburu baton bat idatzi beharko zenuke hainbeste gauzekin. Binonetako unkigarriena beti izaten da gaixorik daudenak, nola batzutan etortzen direnez. Adibidez, dago elkarte bat ditzen dena Mi Pequeño Deseo, Madrilen izan dakoa. Eta hotxe ikin digute behar bada honean, eta behar izaten da, adibidez, badagola minbiziakin neska mutilen bat, eta bere nahia hil aurretik edo dela baserria zautzea edo etortzea. Egun hortan ixten dugu baserria, eta atenditzen dugu pertsonari eta bere familia, eta behar duen denbora eina bertan izaten da, eta bere nahiak saiatzen ditugu betetzen. Niretako unkigarriena hori izaten da. Bino, farrak eta, badire, badago emakumeat ere nola, hemen alde ensantzeko emakume, distingidat ere, etorri zala, bere familiakien da galetu intzion da. Bi behi horietatek zein ematen du, detxe deskremada eta zergatik ematen du. Eta ni nengoen holan esaten, ostras, hau, objektibo indiskreto bat izan, non da, kamara, nola da posible olako galdera ikeikia, baina bai, egizko galdera zan, berak behar hori zeukan, eta esan nion, esne guztia berdina dire, gero fabrikan egiten du, aldakuntza, desnata da, semi edo dena dela ateatzeko. Bino bai, holakoak izan ditugu ere. Eta zergatik da garrantzitsua eginez ikastea? Bueno, liburutan erakustakoa eskolan, ez dakit askotan dena gordetzen dugun gure garonenez. Nek uste joan eta ikusta lan egin eta ukitzea, usaintzea eta bertan izatea, esperientzia horrek bai sartzen zaizula eta gelditzen zaizula. Esperientzia positibo bate moduan, behintzat. Eta hori bai, eske beharrezkoa da. Zengatik liburutan edo bideo batean edo telebistan edo YouTubeen ikustakoa, batzutan, bai, hau badaki zertaz joan. Bino gero hortara joan eta batzutan ere etorri izan dira Euskal Telebistatik eta ez dakit orain ze programa, konkisaren moduko bat edo egiteko eta ni baserrikoa naiz eta ni badakit, eta orduan, baratzara joan eta luzoker bat hartu. Da luzokerra zer den ere ez jakin, da ikusi eta bino non da luzokerra, bino zer da hau, Eta holako gauzak nabaritzen dira, behar hori da hola. Eta bertara doazen pertsonak, juten direnean, aztu egin zein galdera? Bueno, lasai. Bai, batez ere ikasle gazteak aipatzen duzu eskolako jendea june egiten dela, zer ikasten dute jarduera logiko ez gain, alde batera utzita, zer ikasten dute zuen baserri eskolan, beraien eskolan ikasten ez dutena? Bueno, zer egiten du, irakasleak oso ongi egiten dute. Lehenengo eskolan ikasi, edo zein gauza, ez da berdin, 3 urteko ume bat, edo 12 urteko, ezta? Bino, 3 urtekoek hor badaukate proiektu bat, baserria deitzen dena, da baserria ikasta gero etortzen dire gurera. Orduan, ikasitako edo ikusitako gauzek, simpleak 3 urterekin mu egiten duela beia, be egiten duela ardile, eta holako gauzek, ez? Eta gero ja pixkoat helduagoak jasi dire, ez dakite zer diren rumianteak edo zer dire ez dakit edo zer. Eta hoitena fisikoki ikusten dute, ukitza dute, esnea jestea edo esnea nola teatzen den ikustea edo zer egiten den honekin. Dena praktikoki, orduan gauza bat da eskolan ikusitakoa, gelan ikusitakoa, eta hori naiz eta bideoak ikusi, ez du zaintzen, eta bai gurera etortzerakoan bai horre nabaritzen dute, eta ja praktikoki egiten dute eskolan ikasitakoa. Eta horrek nola eragiten die? Imaginatzen dut denetarik egongo dela ikasen artean, baina zein izaten da eragina? Bueno, ne harritzen hauena behin eta berriz ere 3 urtekoek pentsatzen, etorreko dire eta izenduko dire, ez, pixkoat. Zengatik, hasten baldin bada oiuke edo zaldia edo bere
soinua oso altua da, eta izutuko da, gelditzen dira hor so begire, da ze gertatzen den hor ere, ardien tamaina, bildotzena, zaldia edo behor batena, 500 kilokoa, eta gelditzen dire hor, zure eta lur behatzen, zengatik, klaro, ezin da ikusi liburu batean edo bideo batean, ez? Eta gero eta helduagoak izaten bai ikuste dute bai hau behi bata, bino ukitzea, ikustea, mingainateratzea, janaria ematea, biberona ematea, hori dena betetzen die, nik uste asetzen diela eta behaiek ere horrela esaten dute. Jasangarritasunari buruz hitz egiten, zuek eguneroko bizitzan zer egiten duzue jasangarriak izateko eta zein da zuek egiten erakusten dituzuen praktikak edo iturak? Bueno, asuntua da gurera iristea eta joaterakoan berdina gertatzea, esaten dut. Adibidez, zakarren aldetik, ahalik eta gutxien izatea. Orduan, normalean ekartzen dituzte jabade rock and roll edo rock and roll, olakon batez ekartzen dituztenak bokaioak, eta soberakin horiek, normalean organikoak direnak, animaliei ematen diete beraiek. Osea, hamaiketako hartzen dute, sobera daudenak poltsa batin sartu, eta poltsa hori bisitarekin erakusten diegu nona animaliek jaten dituzten. Erreserba guztia dena, papera jakendu egin du. Dena ez da paperik, hortaz ez dugu zakar gehiago botzen, esan bitez. Jatetxean adibidez, gu gai gara 50 lagunendako bazkaria prestatzea, hori bai, asteazkenean esan behar diguzue zer nahi duzuten lagun batin edo egandean, gutena eskatzeko eta egun hortan eiteko. Bino normalian nola bakarrik egiten duen eskaturikoa guk ez dauzkagu egunkarrik hortan. Eta orduan platerran daukazuna, soberan bali moduzu gutaparra eskainiko dizugu eamateko. Bino ez da eskaintza bat, baizik eta behar bat. No, que no me lo quiero llevar, ez, que te lo vas a llevar. Bai, hori izaten da. Eta gainerakoan taper horiek debalde mate ditugu, eta 300 erabilera dituzte, eta eskatzen dugu beste jatetxetera joten direlarik ere, favorez eramateko. Gero, ondakinoik edo janorik etxean afaltzeko edo biharramoneko izateko. Eta beste guztia platerran gelditzen dena eta ezin dena jan, hori guztia animaliendako joaten da. Hortaz, 50 lagunei janaria bazkaria emanta, bakarrik poltsa txiki bat atatzen du plastikoetan, eta plastiko hori soltekora eramaten dugu. Soltekok egiten du hor baiado plastikoa, eta bihurtzen du berriz ere plastiko hori beste egitura batean, eta guk ere berriz ere eskolara ekartzen dugu, eta baiadoak, aulkiak, mailak egiten dugu. Hortaz, jasangarritasun horren artean guk ez dugu zakarrik botatzen kanpora. Guk dena kudeatzen dugu gure baserriaren barruan. Ongarria ere dena gure barruan egiten du. Uste duzue bisitariek hori somatzen dutela eta gero beraien bizitzan praktikan jartzen dutela aina? Nik uste baietz, zengatik ikusten dute modelo hori posiblea dela. Bai, eta ere hemen mankomunitatea eta toki guztietan esfortzu handia egiten, jendeek jakin dezan. Lehenengo gauza jakin behar dena da zakarrik ez sortzen. Adibidez, janarien aldetik dena jan behar da, aprobetxatu behar da dena, ezta? Eta gero erosketak egiterakoan plastiko ahalik eta gutxien erabiltzen, hain poltsekin eta horrela hasi gara, ez? Bino, beste buelta bat eman bartzaio, eskaturiko gauzetan edo erosten ditugun tokiretan, igual hainbeste embalajeak eta hainbeste gauzek ez eukitzen. Bino, jendeak nik uste somatzen dola eta ikusten dola, eta guk ere ez gara nekatzen berriz behin eta berriz ere hau dena azetzen. Adibidez, gure erakuntzak, bioerakuntzak dira, Iñaki Urkiak arkitektoak egindakoa, eta ni udaletxean joaten nintzelarik permiso eske, baimen eske, ordaindu behar duzu edo fidantza bat hemen utzi behar duzu, ez dakiz zenbatekoa, zengatik, klaro, obrak egin behar dituzue, eta gero obra horiek zuek posible duzu eskonbrera batea ematea. Da ni nengoen honen esan ez. Guk ez dugu deusatea behar. Baizik eta eskonbreratik gurera ekarri behar ditugu gauzek, zengatik behar dugu, adibidez, Barraskilo proiektuak 463 kotxe gurpil bertziklatuak ditu lurrazpian, karakola
bere mugimenduak ongi izateko eta ez movimentu sismiko horiek txikiak direnak batera egiteko itsasontzi baten modukoa. Adibiz hori, bino kaskotez, olako denak ere hor sartu egin ditugu egiteko pixkoat, nola esan ez, ez eta itzateratzen honain, bino aislante moduan edo olakon baten. Gaur egun badituzue beste berrikuntza batzuk buruan edo aurrera begirako beste proiektu batzuk? Ai gara momenturo. Beste honen beste elkarrizketa bat eginta, 2 urtero proiektu berri ateratzen dugu. Ez nahita, baizik eta horrela sortu delakoz, ez? Oain jakin berri izan dugu Tina saria jaso egin deula. Orduan apirila Madrilera joan beharko do, eta horrek ere elikadura eta beraprobetxamendu hortan sari hori oso famatua da, eta bakarrik bik lortu dugu Espainia osoan, osea, hor zorionez ari gara, ospakizunetan ere. Zuentzako zer esan nahi du horrelako sari bat jasotzeak? Azkenean sariak ezer ematen dizu, gauzak egiten nahi ikizula, eta sari bat emate iztenean, ongi egiten nahi zela. Guk ez dugu behar saririk lortzea, hori ere alde zarretik joan dadila. Bino bai nahi dugula jendea bisitan etortzen direnei pixko bat hor feedback hori ikusita, zer esaten duten hortan bagabiltza ja ongi garen edo ez garen. Eta oraingoan, denbora pila jendearen feedback hori oso positiboa dela eta bueltatzen direla. Eta orduan hori da guretako saririk hoberena. Zer moduz ikusten duzu landa eremuaren etorkizuna? Pues ez dakit. Ez dut sobera ongi ikusten. Zengatek ez ditu jendiek ikusten herrian gelditu nahi dutena. Ez dutela lan egin nahi landa eremuan, eta nahi dutenek esfortzua zer den ere kontutan hartu behar dute. Hortaz, ikusten dut zailtasun bat. Eta orduan, lortu behar duguna da, oraingo generazio berri hauek ere, behaiek ere ikustea denek ezin gara medikoa izan, denek ezin gara ingeniero izan, edo bai, bino posible dugu landa eremuan ere izatea. Zuek esango zenukete zuen proiektua pizgarri bat dela gazteak landa eremura edo herrietara erakartzeko? Ez dakit, bino bai izan ditugu deiak, esan ez zure baserri moduko bat nahiko nuke ere nik egin nire tokian edo nire herrian. Etorri, ikasi eta egintzazu, bai. Batun bat badire. Bino normalian orain internetak egin, TikTok, Facebook, eta jende guztian nahi du ordenagailuan hiltzea, ez du lurra eskutan sartu nahi. Zer falta zigu oraindik bultzada hau indartzeko? Kontzientziatzea. Gero eta jende gehiago kontzientziatuz gehoz, hobe. Ze gurasoak askotan bideratzen dituzte beraien umeak, zu ikasi behar duzu, hemendik edo zu, eta tal. Gurasoen kontzientzia baldin bada landa eremuan gelditzea, nik uste ere posible izango dela behaien seme-alabek landa eremuan gelditzea. Beatriz, pixkanaka bukatzen jumar gara, oso gustora gaude, baina denbora bat joakigu. Zergatik gomendatuko zenioke pertsona bati zuen baserri eskolara joatea? Zergatik gomendatu, denbora polit bat pasatzea, ikastea eta landa eremuarekin harreman hori espezial hori sortzea nahi duenak izan gurera etorri dadila, bai. Zer eskaintzen duzue, beste leku batzuetan eskaintzen ez dena? Auskalo, ez dakit nola erantzun galde horri, bino zer eskaintzen dugu garena. Gure herrialdea, gure lurra, gure arbasoak erakutsitakoa hori da eskaintzen deuna. Hortaz, ez dakit besteek egiten duten, bino gu behintzat hori da gure naia. Mi esker etortzeagatik, Beatriz. Zuei. Ez dakit bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ongi nota, mi esker. Mi esker eta hurrengo arte, hurrengo 2 urte barru proiektu berri bat dakazuenean. Ados nahi duzutenean. Hurrengo arte, mi esker. Bai zuri. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako?
Benetan? Bai, bai eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Ostegunean, giro hotza izango dugu eta zaparradak egingo ditu. Temperaturak beste koska bat egingo du bera. Maximoak 9-10 gradukoak izango dira barnealdean eta 11-12 gradukoak kostaldean. Lainotuta egongo da eta zaparradak egingo ditu, batez ere ipar partean eta egunaren lehenengo zatian. Hala ere, zaparradak txikiak izango dira. Elurkota 1000-1200 metro inguruan egongo da. Iparraldeko haize fine ibiliko da. Ostiralean hobekuntza txiki bat nabarituko dugu. Eguna lainopean eta bustitik hasiko dugu. Oraindik noizean behin euri apur bat egingo du. Goizak aurrera egin ahala eta ekialdetik hasita atertzera egingo du eta hodei geruza saretuz joango da. Baina mendebaldean jasotzea gehiago kostatuko zaio eta goizean oraindik euria egingo du. Arratsaldean ostarteak eta hodeiak tartekatuko dira. Temperatura gradu pare bat igoko da. Haizea ipar ekialdetik sartuko da. Kaixo eta ongi etorri gurera Beñat, zer moduz? Uron, osongi. Gaurkoan Goxuan salsaren izenean zatoz, onera, epe berria argitaratuta. Horren aurretik, badakit ja urte desente daramazkizuela honetan, baina ezagutzen ez zaituztenarentzat, nor da Goxuan salsa edo zer da? Bueno, Goxuan salsa bada 2000, urte txarrean sortutako taldea 2020an. Kolonbiarrekin eta Iruñeko jendearekin sortutako taldea, salsa orkesta latino formazio originala daukana, haizezko sekzioa, perkusio sekzioa eta 3 abeslari. Eta hau da, kaleratu dugu orain EP bat dela gure 3. lan izango litzatekeena. Nola sortu zen Goxuan salsa? Nola elkartu zineten kolonbiar orkesta salsa bat eta Iruñako beste musikari batzuk? Oso bitxia da, bada zirkuito latino bat, jendeak orokorrean ezagutzez duena, eta abeslari latinoak Europara gira datu zenean, egite dutena da etorri haiek eta zuzendari musikala. Eta tokian toki sortzen dira taldeak egun baterako. Etortzen da trompetista bat behar dugu, etortzen da hau, trombonista hau, eta sortzen da hor zirkuito moduko bat. Baina orkesta horiek irauten du egun bakarra. Eta gure zuzendaria Julen sartu zen, heldu zen mobidea horretara, gustatu ditzaion pila bat salsaren mundua eta musikalki eta holan. Eta esan zuen, egin beharko genuke zeo zer egonkorra Iruñan eta iraupen luzeagokoa, eta orduan zirkuito horretatik ezagututako batzuekin eta kontserbatoriotik edo kaletik gentozen beste batzuen gandik, lotu zituen bi munduak eta hortxe gaude. Zein da zure rola taldean? Ni naiz perkusionistetako bat, 3 gara, batek jotzen ditu timbalak deitzen direnak edo pailak, beste bat kongeroa, eta nik jotzen duena dira bongoak eta eskuko kanpaia. Taldean zenbat zarete, ikusi ditut argazkiak eta gutxi ez? Gutxi ez, 14. Ostras, eta nola kudeatzen da horrelako talde bat? Oso gaizki. Oso gaizki. Bai, aldugun moduan, baina bai bat ditugu lantalde txiki bat, kudeatzen duena logistika eta kontuak eta harremanak batzukin besteekin, eta gero behar da jendea ere egin behar dena, ez? Entzaiora jun, ordutegiak bete, kantatu, jo, edo dena delakoa. Karo, malo pertsonen saio batean elkartzeko, edo estenatoki batean sartzeko, edo... Eromena, bai, dirudiena bezain zoroa da, baina, gero emaitza polita da. Zerk egiten du Goxuan salsa berezi, beste talde batzuekin alderatuz? Alde batetik, kopuruak berak ematen dio zuzeneko barik kriston indarra. Eta gaude orain inguruan daukagun beste taldeetan tendentzia da gero eta gutxiago izatea, ez? Ordenagailu bat, mikrofono bat eta aurrera.
Inkluso talde potenteak, orain askotan esan dute ez, Rosalia ez du behar orkestarik, zer beran da orkesta. Eta ateratzen da, bera bakarrik, ez dago amplifikadorerik ez denatokian, eta inbertitzen du bere dantza taldean, ez, horatzean daramana. Guk apustu egiten dugu zuzeneko musika horregatik ikusten duzuna, entzuten duzula, eta gero ere multikulturalitate hori. Gero sortzen direla oso nahasketa politak publikoaren artean. Hori galdetu behar nizun. Nola uztartzen da, gu ohituta ez gauden hori euskerazko letrak edo euskerazko hitzak erritmo latinoekin edo musika estilo latinoekin elkartzen nola izaten da? Guk nahiko naturalean planteatu genien kolonbiarrei, taldekoei, eta oso hartu ulertu zuten, noski, zuek ulertzen duzue, zuek bizi duzuen hizkuntza horretan kantatzea, erabat logikoa da. Eta gero lanketa bai divertigarria dela, divertigarria. Neurri batean, egiten duguna da transkribitu kantatu behar dutena fonetikoki. Bale. Orduan ematen dute 15. mendeko idazkiak, erabiltzen ditugu grafia erdaldunak edo azentuazioak ere jartzen ditugu, baina asko betzen ari dira, ahoskera, ari dira ulertzen ja nola batzuk, eta gero horretaz gain pasatzen diegu itzulpena, jakin dezaten zer ari den kantatzen. Gogoak izaten dituzue, akaso, erritmo euskaldunak sartzeko eta hitzak gaztelera sartzeko? Sartu ditugu erritmo euskaldun batzuk, hor tarteka kamuflatuta, aurreko CD-an urak eginen du biden, badago Gotzone izeneko kantu instrumental bat, dela berez txisturako 8 bat. Aldatu genioen erritmoa pizkatxo bat, eta ja pasatzen da pizkatxo bat kamuflatuago, baina badago. Eta Durunbele honetan, EP honetan, badago lehenengo kanta Lizarrerria, hasiera da Lizarrako El Desmaio dantzaren sarrera. Orduan, txertatu ditugu horako gino batzuk. Orain aipatzen duzula Lizarrerria eta EP berria, Durunbele bol bat izenekoa. Bai. Nondik sortzen da EP hau? Logistika arazoetatik, argi eta garbi, bai. Intentzioa zen diska luze oso bat grabatzea, baina, kudeaketa oso zaila da, ez genuen lortu elkartzea nahiko kantu berriak sortzeko eta geratu ginen 5ekin. Eta 5 geneukala esan genuen, grabatuko ditugu orain 5, eta gero grabatuko ditugu beste 5 neguan edo. Eta orduan, egin ordez, dena neguan atera, egin duguna da, orain volumen bat atera, eta mehatxu gisa, bigarrena aterako dela. Hori galdetuan izun, formatu orduan ez da zerbait bolondrez modukoa, izan da zerbait arintzearen... Bai, moldatu behar izan gara egoerara, eta, aukera eman digu ere bizkatxo bat lasaiago hartzeko, zen momentu batean oraindik ez geneukan erabaki hau, eta esan genuen, ez gara helduko, eta erabaki genuen izan zen kriston arina hartzea guretzat. Orduan publikoak espero dezake bigarren volumen bat. Bai, mehatxu bat da, argi eta garbi. Orain bai, galdetu behar nizun izenaren inguruan, Durunbele, nondi dator, zer esan nahi du? Bale, ea ongi goratzen dudan azalpena, ze hau da Xanti gure bajistaren pedrada bat, Xanti berez bada artzaina. Eta azaldu zigun badela euskal instrumentu nahiko ez ezagun bat, dela sunprinua, egiten dela ezagitze gurraekin, eta bakarrik entzuten dela udaberri aldean. Zetasun mailak eta horan, ematen dio soinua bakarrik udaberrian. Eta hori dela artzainak erabiltzen duten instrumentu bat, orduan instrumentu horrekin egiten dute kantu moduko bat, kantu bat deitzen dela Durunbele. Eta Durunbele kanta berez sortze prozesuan dago eta hartuko da bigarren volumen horretan. Bale, orduan izenak ja esan nahi du urrengo bigarren volumen etorriko den zerbait. Hori da aurrerapen moduko bat, bai. Eta zein da, bigarren horretan datorren horretan, baina lehenengo volumen horren ideia edo kontzeptua zein da? Aurrekoetan bezala ez dugu kontzeptu orokor bat, baizik eta sortzen doazen kantuak. Gainera oraingoan egon da heterogenitate handiagoa sorreraren orduan, eta badugu bertsio bakarra oraingoan, gero badugu
Julen Leuzaren kantu bat 100%, beste bat letra kanpoko lagun batek egin diguna, beste bat badugu Ibai Orokietak trombonistak egin duena, eta da bere lehenbiziko ekarpena taldera. Orduan, pues bada mejunje pixka bat, ez? Han eta hemendik hemengo kantak, eta elkartzerako orduan sortu zen ideia zen, hori, ja aurrera begira, etorriko den kanta horretan, hor sartzea izena. Publikoak nabarituko du hori? Nabarituko dut... Heterogeneotasun hori? Bueno, oraingoz ez daukagu, osea, taldeko konpositore bakoitzak ez dauka bere estilo propiorik, dena da gozuan, dena entzuten da, dena ulertzen da gozuan bezala, baina bai hasia dela nabaritzen, jode, hau nahiko ezberdina da, ez, hauskorra da, hau, adibidez, Ibairen kanta, La Ortiga, bada, ematen du direla 3 kanta batean, bai, da pixka bat mejunje, baina nik uste dut oso ongi funtzionatzen duela eta ematen diola freskotasun pixka bat. Julenek esaten zuen, jode, eske nik egiten baditut guztiak azkenean somatzen dut errepikatzen naizela edo... Eta, bueno, baitugu ere aurreko kantuetako referentziak, orduan, bai, nik uste nabaritu daitekela aniztasun hori. Honi buruz egiten, galdetu baren izun prozesu kreatiboaren inguruan. 14 kide izan da, erritmo latinoak eta hitz euskalduna nahasten, ez dela ohikoena ikusten hemen. Nola izaten da kantu baten hasieratik bukaerarako bidea? Ba, luzea eta aldapatsua, izango dizuke azkar. Egiten duguna da lantalde txikiak. Norbaitek ideia bat baldin badauka, bai musikara edo bai letraren inguruan, egiten da dupla moduko bat, ez? Bat arduratuko dena letraz eta beste bat musikaz. Eta gero egiten duguna da David Lotero, gure paileroa edo timbaleroak, egiten duena da demo moduko bat ordenagailuarekin, eta hori ikusten dugu gutxi gora bera nola entzungo den, eta ja entzaiora badoa ideia nahiko finko bat. Orduan, haizeen arregloak ja oso gutxi aldatzen dira hortik, eta aldatzen diren gauzak badira basekoak, piano basua eta perkuarenak, bai aldaketak egon daitezkela, baina entzaiora goazenerako ja egon behar da nahiko montatuta. Azten bagara 14 pertsonen proposamenak entzuten, eromena. Eta grabaketa prozesua nola izan da? Ba, oraingoan egin dugu Garate estudioetan, Andoainen, eta lehenbizikoz frogatu izan duguna da denak elkarrekin grabatzea. Horrela lortzen dena da esentzia gehiago jasotzea, ez, zuzeneko bati gehiago hurbiltzea, baina, karo, hanka sartzeko arriskua biderkatzen da ere. Orduan, sentsazioa izan da, alde batetik oso freskoa, oso naturala, baina bestetik erosotasun falta pixka bat, tentsio agian gehiegi. Orduan, bueno, frogatu dugu esperimentu hau, kanta batzuekin, ez guztiekin, eta, bueno, funtzionatu du, baina baditu bere alde honak, bere txarrak. Bai gustatu zaiguna izan dela, jungarelan mendier dira, eta mandugula asteburu osoa elkarrekin, eta, bueno, elkar bizitza pixkatxo bat, eta, bueno, alde horretatik oso ongi da, bai. Badago lehenengo volumen honetan nabarmenduko zenuken kantu bat zuri pertsonalki gehiago gustatzen zaizulako edo dena delakoa? Ba, iruditzen zait, atera genuen singela Hiriburuzagi dela kainonazo bat. Oso pozik gaude ere bideokliparekin, ideiarekin eta oso ongi pasa genuen. Baina niri bereziki gehien gustatzen zaidana epe honetatik da Ibairen La Ortiga. Hiru kantu batean diren horiek, asko gustatzen zait. Kantuek badute horrelako kontakizun bereziren bat izan La Ortiga edo aipatzen zenuen single ateratakoa edo beste kantuek badute kontakizun bereziren bat? Transfondodik edo... Bai, kantuaren hitzetan edo... Ba ez dakit, egia esan ez dakit, badira nahiko kriptikoak egin dituzten letrak eta ez du gehi galdetu, egia esan, badira hori oso esaldi ambiguak eta zabalak eta ez dakizu oso argi zeren ingurukoak diren. Orduan, bueno, hori ere entzulearentzat apropos izan daitekez,
bakoitzak ekartzea bere terrenoa eta kantu hau nitaz ari da. Edo ez, edo beste honetaz, edo... Oraingoz, jendearen erantzuna zein izan da? Kontzertuetan oso ona. Asko gozatzen dugu zuzenekoan batez ere. Orain, kaleratu dugunean, streamingak eta visualizazioak YouTubeen eta hori zenbakiotzak dira eta ez dugu gehiegi baloratzen. Bai hurbileko jendeak zoriondu gaituela eta asko gustatzen zaiola atera dugun hori, baina benetan irrikitan gaudena da zuzenekoak emateko. Zuzenekoi buruz hitz egiten, baldezu begi bistan kontzertu bereziren bat? Bai, epe honen aurkezpena izango dena, aurkezpen ofiziala izango da maiatzaren 9an Totem Aretoan. Eta sarrerak dagoeneko salgai daude eta oso mantso doaz orduan. Eros ditzala jendeak. Bai, mesedez. Badezu ez zerbait berezia prestatu egun horretarako edo oraindikan... Batez ere izango da kontzertu luzeago bat, zen, normalean gure kontzertuak dira ordu eta laurden ingurukoak, eta hor nahiko genuke pixkatxo bat gehiago ematea, ze bai heldu gara puntu batera badugula repertorio luzeagoa, eta gertatzen ari zaigu ja zerrendak prestatzerakoan, igual nahi dugula denak jo eta denak ezin ditugu jo, eta gainera gure kantak dira bereziki luzeak. Nahi dut, aterago dugun EP hau, baira 5 kantu eta irauten dugu 25 minutu. Bataz bestekoa da bilor 5 minututan, eta kanta gehiegi jartzen baditugu, ostras, arriskutsua da, baina Totemeko kontzertu hori izango dela gozatzeko, luzea, kantatzeko, asko dantzatzeko, eta bai. Aipatzen zenuen, zuentzako zuzenekoa oso garrantzitsua dela, nola bizi dituzue zuek kontzertuak? Oso giro polita sortzen da, asko gustatzen zait, ze beti daukagu lehenengo, kontzertua asterakoan beti daukagu guztietan bezala foso bat hor behian, ez da inora ausartzen, baina momentu batean norbait ausartzen da, ateratzen da, hasten da dantzan, eta hor betetzen da lehenengo iara dantzari ez, hobe edo okerrago egiten dutenez, eta gero atzekaldean ikusten ditugula euskaldunak barrari eusten eta danontziarekin eta horan, baina kontraste horiek oso politak dira, eta baditugu alde batetik, pixkatxo bat urrunago dauden euskaldunak edo gure ingurukoak ikusten ditugunak gozatzen dutela kontzertua, baina... Beste modu batera. Hori da, beste modu batez. Eta gero dauzkagu, dantzariak edo dantzazaleak edo komunitate latinoa gehiago hurbiltzen dela, eta gero dantza eskoletako edo akademietako publiko zabala, hori edela gure bazan bat. Nabaritzen duzue hori? Bai, ikusten da eta gozatzen dute haiek ere. Nabaritu duzue, 2020an hasi zinenetikan publikoan bilakaeraren bat, edo hasieratik sentitu duzue alde batetik dela batzuk orratzean barrari lotuta, beste batzuk dantzatzen aurrean? Bai, gero eta gehiago, zabaltzen doa edo diluitzen ari dira taldetxo horiek, eta gero eta jende gehiago hurbiltzen da dantzara. Gero badugu kumbia bat, aurreko diskakoa, egiten duguna beti direla bikiak, abeslariak jaisten direla berantz, eta ikusten diote jendeari dola dantzatu. Orduan hor oso momentu politak ere sortzen dira eta ikusgarriak, eta hor mundu guztia sartzen dela. Zuen proiektuak euskarari zer ematen dio? Ostras, oso galera ona. Nik uste egin dugun gautzari garrantzitsuena izan dela hori, zabalkuntza hori komunitate latinoaren gana. Eta erakustea badela hemen hizkuntza bat, badela hemen kultura bat, ez dagoela itxita, baizik eta ateak zabaltzen dituena eta erakarri ditzakela jendea. Nik uste ari garela horretan, mantxo, baina ari gara. Eta kontrako zentzuan, zer ematen dio komunitate latino horri zuen proiektuak? Gauza bera ez, harrera bat, ongietorri bat eta hurbiltzeko aitzaki bat gurera. Esan dut, oso askotan entzuten dugu haien komunitatea oso itxia dela, oso euren zirkuluetan edo burbujetan sartzen direla, eta saiatzen ari gera burbuja horiek apurtzen, eta uste mantxo ari garela lortzen. Dagoeneko Durunbele bol bat argitaratuta, noizko gutxi gora bera espero dezakegu bol bi? Seguruenik udazken aldera. Orain helburua da udaberrian eta udan kontzertu albezain beste ematea, kontratazioa zabalik daukagula,
Eta irrikitan gaude, hori, birau gure aurreko kantak eta berriak taularazteko. Gero, orain uda hasieran bai kaleratuko dugula single solte bat, aparte ez dagoela aurre ikusita geratu zitzaigun pixka bat limboan, ez dago Durunbele batean, ez dago aurre ikusita birako, eta geratu zitzaigun hor erdi prest, besteak baino lehenago, eta erabaki dugu orain laster grabatuko dugula, eta kaleratuko da lehenago. Eta bigarren parte hori, segurenik ja udazkena aldera, ja denboraldia amaitzerakoan, sartu gara berriro konposizio prozesuan. Ez dakit galdetu daiteken, baina maiatzak 9ko totemeko kontzertuaz gain, badituzue kontzertu gehiago dagoeneko argitaratuta? Justo horren aurretik badugu apirileko azken asteburuan Nafarroaren eguna Baigorrin. Vale. Eta konfirmatu dira 4 kontzertu solte, baina oraindik mantso dago kontua. Espero dugu agenda laster betetzen hastea, bai. Non ikusten duzu zuen taldea urte batzuen buruan? Jo, ni pertsonalki asko gustatu litzaidake duela 2 urte jo genuen Konpainia plazan San Ferminetan eta txiki geratu zitzaigun. Jendez lepo bete zen plaza eta iruditzen zait oso leku polita litzatekeela gehienontzat Iruñekoak izanik Gazteluen parantz, adibidez, San Ferminetan. Ez dakit, oraindik uste dut motz geratzen garela. Hor, erdibideko zeo zer. Bukatzeko bainat, bombo pixka bat ematen totemeko kontzertuari, zergatik joan beharko ginake kontzertu horretara? Guretzat berezia da, ze gure lehenbiziko kontzertua jendaurrean izan zen totemen, baina 2021an. Orduan, izan zen jendea eserita, maskarillekin, gure orduko pianistak esaten zuen, la gente se estaba bailando encima. Ikusten zenuen jendea hor aurkitan deseroso. Eta oraingoan badugu aukera aretoa betetzeko, baina zutik, dantzatzen, gozatzen, eta nik uste jai polita sortuko dugulan. Mi esker etortzagatik bainat, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait, aipatu nahiko zenukeen. Ez, berriro ere insistitzea bai alde batetik totemeko sarrerak erosten jutea, batez ere gure lasaitasunerako. Eta bestetik, hori kontratazioa zabalik dugula, eta irrikitan gaudela hau kaleratzeko eta taularatzeko. Osongi, mila esker, animo kontzertuarekin, eta hurrengora arte. Mila esker. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, eta nire patineterako, Eta autonoma banaiz eta bajamanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.